Gaurko geltokian kontsumo taldeetaz arituko gara. Kontsumitzailea eta ekoizlearen artean sustatzen den kontsumo eredu iraunkor eta duin eta jasangarri batetaz alegia. Alternatiba interesgarria gaur egungo kontsumo eredu suntsigarrien aurrean. Horretarako, proiektu interesgarri bat ezagutuko dugu erreportaje bidez. Gainera, solasaldi interesgarri batera gonbidatuak ekarriko ditugu gaiaz aritzeko. Eta azkenik, beti bezala, errezeta goxo bat prestatuko dizuegu. Ongi etorri ikusentzule, denon topaleku den geltoki honetara. Bidasoa aldera goaz eta bertan bera herrian bidazi egitasmoa ezagutuko dugu. Kontsumo harreman justo eta iraunkorrak egitearen bidean azoka eder bat antolatzen digute eta bertara gonbidatu. Esaten eben diru, mordo zeunkela gorderik auskalo non daukazun zuloa. Bidazi aspaldizko sortutako elkarte bat da, 2008an elkartu ziren, ez dakit, 8-10 bat lagun, pixkat, zaindu nahi zutela pixkat bai bere burua, produktu ona kontsumitzen, ingurumena, eta gaur egun hain edatua diren ideia hauek, orduan ez ziren hain edatuak eta hau pixkat pioneroak izan ziren. Elkarte bat sortu zuten eta erosten zituzten produktuak eta haietako baten bajeran gordetzen zituzten, gero handik biltzen zituzten eta holaz. Baina bidazi gaur ezagutzen dugun maneran, azoka batekin, langile batekin eta produktuak ere diversifikatuak eta hola. Hau 2014an edeki ginuen azoka. Transformatzi batzuk, tokiz aldatu eta hola ginuen. Eta gaur egun, hemen gaude, guztura gaur egun ejunta 80 bat bazkide gara. Eta denda bai bazkidendako, baina baita ere bazkide ez direnentzat edekia da, bazkidek deskontu txiki bat dugu. Eta hola, funtzionatzen dugu, konten gara, hola funtzionatzen dugu. Eta aipatzekoa da, bidatzik erateko maneran hiru oinarri dituela edo hiru hanka, ez? Pixkat hau sortu zelaik. Eta izaintzen lehenbiziko bazkidei eskaintzea produktu ekologikoak, dena ekologikoan dugu, ez? Pixkat alderdio zaindu nahian, ez? Eta bai janaria, bai kosmetika gauzak, bai garbiketa gauzak, eta orduan lehenbiziko gauza hori zaintzen, ez? Bazkidei eskaintzea toki bat non errestu olako gisako produktuak erostea. Gero bigarren hanka da ekoizlei plaza bat eskaintzea, ez? Gero eta ekoizle gutxiago dire, hemen Bortziri, Malerreka, Baztanen baita ere sumatzen dugu hoi, orduan bederen gutxioiki hurbildu nahi baduzue zuen produktuak hemen saldu ditzazketzue, ekologikoan beti ere. Eta arro gaude, franko hurbileko produktuak adibidez, hemengoak, berakoak, azokoak beran dago, eta berako eztia badugu, hortxe hurbilekoa, arantzako barazkiak, Zugarramurdiko barazkiak ere bai, Baztan Malerreka aldetik kibiak, arroltzeak, ilaskoa, esnekiak, jauregiako esnekiak, pixkataratxao kapitalera ganez, Iruñetik pasta hartzen du, bagetiak, bideoak, Herriberako arroza, irina, eta nola ez, arnoa eta olioa baita ere. Orduan hoxe, pixkat bidazi ekoizleendako edekia da, edo lan egin nahi dugu ekoizleendako baita ere. Eta gero, hirugarren hanka izaintzen pixkat kontzientziazioa, sensibilizazioa, bertze gisako ekoizpena, bertze gisako erosketak, konsumitzaile kritiko bat zer erosten dut, nondik heldu da, ze eragina indun, ez pixkat hortatik. Eta, hortik, adibidez, Argindarrak, Goienerri hartzen diogu, Euskal Herriko kooperatiba baita. Gure programa, aplikazionea, software librean dugu.
Eta saiatz kusiko duzu gero dena ez, posible dugun guztia granelean ekartzen dugula, albezain enbas eta zabor gutxi sortzeko. Guk gehonek, plastikorik, por supuesto, ez dugu erabiltzen, papera, eta guk gerone reziklatzeko eta etxean erabiltzen ditugun bolsak, berriz ekartzen ditugunak berrerabiltzeko. Orduan pixkat alde hortatik sentsibilizatu nahi dugu, eta hortan ere bai, saiatzen gara hitzaldiak, edo tailerrak, edo pixkat iten, ogi ekologikoa iten adibidez, edo zege hori ditugula bizikleta konponketa, baratze tailerrak, mendira ganantxe xorien kantak ezagutzeko, eta pixkatola. Orduan, hortan ere lan egin nahi dugu, izan ziren Bidaziko 3 hankak. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Geltoki saiora. Gaur kontsumo taldeetaz hitz egingo dugu. Kontsumo eredu zehatz batetaz, baino kontsumo eredu ez orokorrean ere hitz egiteko aukera edukiko dugu eta horretarako 3 solaskide berezi ekarri ditugu. Hemen dauzkagu eta lehenik eta behin agurtu egingo ditugu. Anika Bados, Zepaeneko kidea zara, teknikaria zara, Nafarroako produktu ekologikoen kontseilua edo eremuko kidea. Hori da. Katrin Ginea, hemen zaitugu Geltokiko koordinatzailea, eta proiektu honen gorabehera guztietaz gehien dakien pertsona hasieratik. Bai, hori da, ongi etorria gure etxera. Eta Ibai Sueskun Herrigora ekimenetik ezagutzen zaitugu, eta bertan, agerreko ekoizleekin eta euskera sustatzeko ekimenean buru belarri, auzolan handi batean, zabiltzate, ezta? Bai, eixo. Esan bezala, hasiko gara kontsumo taldeetaz, eta gustatuko litzaidake, anfitrioi lana egitea, Katrin? Kontsumo taldeetaz ari garenean eta zuri sarrera pixkat emateko, hemen Geltokin ze leku daukate kontsumo taldeek? Leku anitza badaukate eta badauzkagu hemen 2 kontsumo talde ezberdin. Bat, Erleak kontsumo taldea, ezagutzen dugun kontsumo talde tipiko horietako bat, non kontsumitzaileak ekoizlearekin duten harreman zuzena eta ekoizle produktuak bertan uzten dizkieten, guk espazioa doain ikusten diegu eta haiek kudeatzen dute beraien harremanak eta beraien hasteko produktuak, ez? Eta gero baita ere badaukagu beste proiektu bat, Ondalan deiturikoa. Ondalan ere kontsumo talde bada, baina bertan kontsumitzaileak hartuko duen produktua ja badago transformatua, ez? Hauek, Ondalanekoek lan egiten dute ekoizleekin zuzenean, bertako produktuak, ekologikoak, sasoikoak, eta hauek transformatzen dituzte, osea, lehen platerak eta bigarren plateretan sortzen dituzte produktu horiek, eta jendea hona etortzen da, eta kamara batzuetan izate dituzte haien pastak, barazkiak edo dena delakoak, eta etxera eramaten aldituzte. Herrigoraren jendearekin eman den harremanari esker baita ere, gure agerrean dauden produktuak, bereziki kontserban dauden produktuak, gero, holako kontsumo taldeetara iristea, ez? Kontsumo taldeak zuengana hurbildu dira, eskari hori eginez. Hori da, ez, guretzako virtualidade bat da, ez, bakoitzak hartzen du beretik eta kasu honetan, zuk aipatu moduan, ez, baude kontsumo talde ezberdinak, erindajan izan daitekela, labore izan daitekela, ez da egite. Baude desente hemen Euskal Herrian, luz eta zabalean, eta horiek egiten dutena da, ikusi izan dituzte Herrigorako kanpainetan produktuak eskuratzeko aukera hori, eta guk erantzun dezakegu, gure sarearen bitartez, 2 momentu puntualetan, ez, udazkeneko kanpainan eta udaberriko kanpainan. Kontsumo taldeek egiten dutena da, hartu produktu horiek eta egunerokotasunean jarri beren merkatuan, ez, eta hori oso polita da, zen azkenean probesten dute herri ekimen bat bestelako eredu bat martxan jartzeko, baina egiten diona ekarpena elikaura burjaetzari. Ez bakoitzak ez dago eredu bat hemen, eredu asko daude eta bueltak eman dizkiogu, ez, baina guztie badaukade virtualidade bat. Horri helduko diot, kontsumo taldeak nola ulertu behar ditugu eta hori denondako eta pixka bat bakoitzak
bota dezala beria, baina kontsumo taldeak helburu bat dira bere horretan edo tresna hutsa. Niretzat tresna bat dira, eta gainera ez dago kontsumo talde eredu bakar bat. Azkenean beraien artean sortzen diren harremanak eta ekoizleekin ere sortzen dituzten harremanak oso desberdinak dira. Daude batzuk asteka eskatzen dutela, beste talde batzuk igual egiten dituzte kontratuak eta igual 6 hilabeteko kontratuak dira, eta konpromesua iraunkorragoa da eta horrek ematen dio ekoizleei ziurtasun bat, eta ez dakit, beste gauza batzuk lantzeko manera, momentu batean ere zailtasunak baldin baditu ekoizleak kontsumo talde batzuk hartzen dute bere gain eta laguntzen diete. Hor badaude mai desberdinak, konpromesu maila desberdinak kontsumo taldeen barnean. Ekonomia sozialerako ariketa bat bezala ulertu behar dugu. Hori da, noski, guretzako hori oso garrantzitsua, azkenean guretzako ere tresna bada, eta azkenean helburua da, bertako produktuak kontsumitzean, ekologikoak, helburu asko lortzen alditugu, ekonomia bertan gelditzea, bertako gure egunerokotasunen ezagutzen ditugun ekoizleak soldata duina edo onura duin bat izatea, gure amalurra zaintzea, azkenean nik uste dut hori dela, tresna bada, kontsumo taldea, hori guzti hori lortu ahal izateko. Piskat, kontsumo taldeetaz ari garenean eta lasai hartu hitza bakoitzak besteari, baina bai gustatuko litzaidake gogoeta bat egitea, igual ikusi dugu nola kontsumo talde askok egiten duten badukaten ibilbide bat, hasi, gorakada bat, jeitsi, gero mantentzen dira hil arte, eta batzutan ziklikoak dirudite. Zeintzuk dira normalean kontsumo talde geukitzen dituzten arazoak? Nik uste dut arazo handiena dela kontsumo ohitura aldatu behar direla. Eta aldatu behar dira daukazunean harreman zuzen bat ekoizle batekin eta etorriko denean zure lokalera ekartzeko ekoizpena, ezin diozu eskatu bigazta, adibidez, edo ezin diozu eskatu lau letxuga. Eskatu behar duzu volumen bat. Eta horrek konpromesu bat eskatzen du kontsumitzailearen partetik. Eta momentu honetan ez gaude, hori ez dago gure ohituretan, gure kontsumo ohituretan. Orain gaude ohitutak supermerkatura jeisteko edozein egunean, edozein orduan, 9:30 arte daude irekiak supermerkatuak, eta erosten dugu zagar bat eta pasta pote bat, eta jazta, kontsumo talde batean hori ezin da egin. Kontzentratu egin behar dugu gure eskaera ia guztia edo alden guztia kontsumo taldearen bitartez, eta produktu batzuk eskatzen dira igual urtean behin, 3 hilabetetan behin, orduan planifikatu egin behar da, zenbatetan jaten dugu lekaleak adibidez astean, horrek zenbat suposatzen duen, orduan zenbat kilo behar dute urte baterako. Hori planifikatu egin behar da, eskatu ahal izateko ekoizleari, ekoizlea probesteko ere egiten duen bidai hori, volumen hori ekartzeko, eta zuk izan behar duzu etxean ere lekua gordetzeko guzti hori. Orduan, nik uste dut alde horretatik eskatzen duela konpromesu. Eta ni horretaz edo tiratuta hortik, nik uste dut hiru aldagai nagusi bat ekoizlea, bestea bitartekaria edo herri bitartekaria edo bitartekaritza espekulatiboa izan daitekeena, eta bestetik kontsumitzailea, guztie daukate ardura bat betetzeko hor. Karo, unai badu, urratsak eman, kontsumo arduratsua bultzatu, elikadura urjatzaren bidean urratsak ematea, hor konpromesu txiki batzuk hartu behar dira. Eta gaur egungo gizartea kostatzen da konpromesu txiki horiek hartzen, ekoizlei dagokienez. Hor ekoizleak, batu behar dira, ekoizleak hanikak esan duen bezala, ezin du gazta bat eraman batek, beste batek letxuga bat, elkartu behar gara, nola egiten dugu hori. Gero, bestetik denda bera nola egiten da, edo kontsumo taldea berak nola egiten du, ze gain balio txiki hori jartzen dio produktuari, zen, hor badaude gastu batzuk, espazio horiek mantendu behar dira. Eta gero bestetik kontsumitzailea nola planifikatzen du bere kontsumo ohitura hori,
eta zer erosi behar duen, ez dakit, astero edo hilabetero eta ez bihurtzeko berehalakotasuneko zerbait. Hau da, esan du, sagar bat behar dute goizeko edo gaueko 9:00. Jisten naiz bera, erosten dut eta igotzen naiz. Bueno, goazen planifikatzera pixkat guztiok izateko, ez bata bestearen berri, ez, nolabait. Hain zuzen ere, kultura hori, eta kultura talka bat eta zari balin bagara, kultura kalean ikusten da, egunero, eta gu mikrofonoarekin kalera atera gara, hain zuzen ere galdekatzeko bertan dagoen jendeak, zer esaten digun, gai honen inguruan. Iruditzen zait ere oso modu ona gastua murrizteko eta azkenean ekoizleek zuzenean diru gehiago lortzeko, bai? Nik uste dut hori dela egin beharko genuken kontsumoa, baina gaur egun badakigu beste batzuetara jotzen dugula, ez? Salerosketa gune handietara eta azkenean erosotasunari ematen diogu lehentasuna askotan, baina nik uste dut hori aldatuz joan beharko ginatekela pixkanaka. Hombre, neuke pertsonalki ez dut inoiz probatu, baina niri ondo iruditzen jat. Azkenean, zuzenean pertsona hori erosten diozu, eta azkenean ez da galtzen erdibidean galdu beharreko diru guztia, o lan guztia. Ez ditut ezagutzen, egia esan. Dakite ez dut uste, baina ez zaite etortzen burura ezer. Ez dut ezagutzen. Tira, kaleak hitz egin du, edo kaleko zati batek hitz egin du, eta pilota berriro ere mahaira etorri zaigu, eta jarraituko dugu solasarekin. Bi kontsumo kultura eredu talkan irudikatzen ari ditu, ez nolabait ere, inposatuta dagoen kontsumo kultura jasangaitzau, eta kultura askoz ere kritikoago bat eta jasangarriago bat. Edozeinek erantzuteko, baino nola kokatu behar dugu talka, nola ulertu behar dugu? Nik esango nuke kontsumo arduratsu bat egin behar dela, baina gaur egun guk behintzat erabiltzen dugu beste kontsumo kontzientea ere, ze kontsumo arduratsua horrek esan nahi du ardura igual bakarrik kontsumitzailearen aldean dagoela, eta guk uste dugu hori ez dela horrela, ze azkenean hemen badago politikarietatik hasita gauza asko aldatu beharko litzatezkenak. Eta orduan kontsumo kritikoa bat egiteaz, edo kontzientea ere ez. Orduan, hortik tiratu da, nik uste dut politikariek badutela, nik uste dut zeregin handia eta aldaketak egon behar direla, adibidez, ez dakit sortu daitezke lege berriak nun gustatzen ez zaigun elikadura moto hori edo hoiei beza ezberdina jartzen, adibidez, ez dakit produktu ekologikoei edo bertako produktuei beza jaitsiz, egon badaude aukerak, baina mahai gainean jarri behar dira eta martxan jarri behar dira, ez? Gero egia da, begietatik sartzen gaituztela produktu mota batzuk, ez? Produktu prozesatuak, zukratuak, osasungarriak eta sustentagarriak ez diren produktu horiek publizitatean agertzen dira nola nahi, eta hori ere erregulatu ahal da. Administrazioak badu botere hori ministeritzatik, eta hori beste herrialde batzutan egin da eta ikusten da nabarmen aldatzen direla ere kontsumo ohiturak. Kentzen direnean publizitate horiek eta batez ere umeei begira egiten den publizitate hori. Nik uste dut, merkatuaren boterepean gaudela eta nik uste dut horrekin apurtu behar dela, horregatik sortze dira olako alternatibak, ez nolabait, bai herrigora, bai ekoalde, bai geltoki, eta hemen kokatzen duguna da, dirua kokatzen da zera erdigunean, eta horrekin apurtu nahi dugu, zergatik dago bitartekaritza espekulatibo bat, zergatik dago ekoizpen eredu zehatz bat, zergatik dago kontsumitzeko eredu zehatz bat, ez? Guazen buelta hori guztia ematea, Katrinik ondo aipatu bezala, nietzako administrazio publikoak badauka zer esan handia, eta inkluso beraiek egin izan balute lan hau, gu asko ere gutxiago egingo genuke. Politika publiko ezberdinak sustatu beharko liratezke, eta bar, ez? Orduan, herrigora, ekoalde, geltoki, izango luke edo bestelako funtzio bat, eta elkarloturik igual instituzioekin.
Baina, karo, baldintza horiek gaur egun oso zailak dira, ez? Orduan, gu saiatzen gara tiratzen guretik, eta, bueno, guazen presionatzera instituzio publikoa horretarako, ez? Eskerrik asko, sentitzen dut, ez daukagu denbora gehiagorik, agortu egin dugu denbora, eskerrik asko, benetan, Anika, Katrin, Ibai, etortzeagatik, eta azkenean, hortaz ari gara, ari garena da, gizarte honetan jasangaitza den kontsumo eredu hau, bertan bera, gelditu behar balin bada, beste kontsumo eredu bat eraiki beharko dugula, eta denon ardura dela. Ez bakarrik kontsumitzailea eta ekoizlearen artekoa, gizarte guztiaren. Kaixo, gaur egin behar dugu entsalada bat, Proventzan egiten den entsalada bat, eta horretarako probestu behar dugu beste egun batean egin genituen bokeroi batzuk, antzoa marinatu batzuk, egin genituen entsaladilla bat egiteko beste egun batean, eta hortze sobratu zaizkigu eta probestuko ditugu. Hasiko gara alkatxozekin. Venga, lehenengo kontua. Moztu behar zaioren parte txiki bat, eta hau egiten dena da, zuritu, eta jarriko ditugu hemen uretan limoi pixka bat egin. Eta horiak kentzen dugu ja punta. Eta kasu honetan moztuko dugu lautan, bale? Eta uretara. Bueno, ja garbitu ditugu ja alkatxofak eta egosiko ditugu orain. Horretarako badugu ura irakiten eta gatza botako diogu bai ur horri eta bai bol honi. Eta egosiko ditugu hor alkatxofak, biguinak egon arte, 3-4 minutu. Eta gero pasatuko dugu, oztuko ditugu, bale? Venga. Eta alkatxofak egozten diren bitartean, egingo dugu saltza, dela maionesa oliba beltzen, maionesa bat. Eta horretarako badugu hemen oliba beltz batzuk, kendu behar dira ezurrak. Bi antxoa edo 3 botako ditugu ere bai. Arrautz bat. Ozpina ere bai. Gatz pizka bat ere bai. Eta trituratuko dugu hau. Eta orain botako dugu girasol olioa poliki-poliki maionesa bat egiteko, bale? Horburuak prest daude ja, eta oztu dira ja. Kenduko diet ura eta hasiko gara prestatzen laranja eta pomeloa, bale? Egingo dugu zuritu eta gajoak aterako ditugu, bale? Ikusiko duzue. Hortzi dugu ja laranja, eta berdina egingo dut pomeloarekin.
Bueno, bagoaz bukatzen, errezeta eta horretarako behar dugu alkatzofak, prest daudela, alineatuko ditugu pizka bat, olio pizka batekin, mostaza pizka batekin, eta hemen dugu binagreta bat, tomate eta hinojoarekin. Dugu pizka bat ere bai. Bueno, hasiko naiz ensalada montatzen, horretarako jarriko dut hemen maionesa pixka bat. Laranja eta pomelo pixka ere bai. Jarraituko dugu alkatzofekin. Gero, antxoak. Eneldo pixka bat. Oliba batzuk ere bai. Eta maionesa pixka bat ere bai. Bueno, hortxe, entsalada desberdin bat. Eta hori, probesten bokoroi batzuk eta alkatzofekin. Honekin... Elikadura burujabetzaren bidean, kontsumo eta nekazaritza ardurak partekatuak izan beharko dira. Eta horretarako tresna interesgarria dugu, kontsumo taldearena. Kontsumo taldeak helburu bezala baino tresna bezala ulertu behar ditugu. Azken finean, kontsumo eredu duin, jasangarri eta iraunkor bat nahi balin badugu, bitarteko ezberdinak beharko ditugu gaur egungo kultura gainditzeko. Beraz, badakizue, ekin bideari eta hurrengo geltokira arte.